Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jauna zuekin, senideok aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Oi jainko, zure elizaren argi bizi egin zenuen, zure etxearen maitasunez, sutan zegoen Bernardo abade santua. Egizuaren otoitzari eskerraren espiritu berak beroturik, ibil gaitezela gu ere etengabe, argiaren seme alaba bezala. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitarte, zure gen eta espiritu santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Ezekiel profetaren liburutik. Honela mitzo da jauna. Santu agertuko dut nik, nere izen handia. Atzerrietan loitua izan dedan. Loitu egin bai duzue haien artean. Eta zuek zigortzean, haien begientzat santu azaltzen naizenean, dio diren guztien jaunak. Herri haiek ezagutuko dute, ni naizela jauna. Nik hartuko zaituztet atzerrietatik, lur guztietatik bilduko, eta zuen lurraldera ekarriko. Ur garbiz ziprintztinduko dut, ziprintztinduko zaituztet, eta garbituko zerate zikin guztietatik. Garbituko zaituztet zuen sasi jainkoetatik. Bihotz berria emango dizuet, eta barnean arnas berria ezarriko dizuet. Kenduko dut zuen haragitik harrizko bihotza. Jarriko dizuet haragizko bihotza. Nere arnasa zuen barnean ipiniko dut, eta nere lege bidean ibileraziko zaituztet. Nere aginduak zaindu ditzazuen eta bete. Nik zuen arbasoei emandako lurrean biziko zerate. Nere herri zerate zuek izango, eta ni zuen jainko. Jaunak esana. Erantzun salmoa. Ur garbiz zipriztinduko zaituztet. Bihotz garbi bat jainko sor ezazun eregan, arnasa bizkorra beti ezazun ere barnean. Ez nazazu urrun zure aurretik, zure arnas santua ez kendu neri. Ur garbiz zipriztinduko zaituztet. Ez baitzaizu atsegin oparirik, erre opariak etzen ituzke hartuko nik emanik. Nere oparia jainko bihotz damutua. Ez duzu arbuiatuko jainko bihotz damutu eta humildua. Jauna zuekin, Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan Jesusek berriz ere parabolatan, honela esan zien apaiz nagusi eta herriko zarrei. Zeruetako erreinua, bere semearen eztaiak ospatzen zituen errege baten antzekoa da. Bidali zituen morroiak eztaietarako deituei hots egitera, baina hauek ez zuten etorri nahi izan. Berriz ere bidali zituen beste morroi batzuk esanez, esaiezue deituei, prest daukat nere jaiot ordua. Zekorrak eta haragitarako gizenduak hilak ditut, eta dena prest dago, zatozte eztaietara. Haiek ordea ez entzun egin zuten, eta bata bere lurretara joan zen, bestea bere salerosketara, gainerakoek berriz morroiei heldu eta gaizki erabili ondoren hil egin zituzten. Haserretu zen erregea, eta bere gudamutilak bidali zituen hiltzaile haiek galtzera eta haien herriari su ematera. Gero honela mintzatu zitzaien bere morroiei, eztaiak prest daude, baina deituek ez zuten merezi. Zoazte beraz bide gurutzeetara, eta aurkitzen dituzuen guztiei dei egiezue eztaietara. Atera ziren morroiak bideetara, eta bildu zituzten aurkitutako guztiak txar eta on, eta hala bete zen bazkaldarrez eztailekua.
Sartu zen erregea bazkaldarrak ikustera, eta eztai jaintzirik gabeko bat ikusi zuenan, eta esan zion, adiskide, nolaz sartu zera hemen eztai jantzirik gabe, eta arekitzik ez. Erregeak orduan honela esan zien bere zerbitzariei, esku oinak loturik bota ezazue kanpoko ilunpetara, han izango da negarra eta hortz karraska, asko baitira deituak, baina gutxi aukeratuak, jaunak esana. Gaurkoan, Elizak San Bernardo ospatzen du. San Bernardo abadea izan duzan, baita ere kontsideratua dago Eliz irakaslea, honek esan nahi du pixkat berak erakutsitakoa, edo berak Elizari emandakoa, nola baitere oso bereziki estimatzen dela. Elizak estimatzen ditu, halako pertsona batzuk, bere jakinduria edo jangoikoak emandako doai konkretu bat, gero denei ezagutzera eman izan diotena. Eta horietako bat oso ezaguna San Bernardo dugu gaurkoan ospatzen ari gerana. Batez ere, San Bernardo kokatu beharko genuke bizitza monastikoan. Kristau bizitza oso ezberdin izan daiteke, bokazio ezberdinak daude, badago ezkontzarako eta familiarako bokazio bat, Jesusek eta ikaragarri estimatzen zuena eta ezinbestekoa deguna, gure gizartean, gure elizan beste bokazio bat da, apez izatera, baita ere beharrezkoa da, apezak behar dira, baita ere sakramentuak ospatu, jangoikoaren berri ona ezagutzera eman, eta bar, beste bokazioa bizitza erlijiosora, baino bizitza erlijiosoan badaude bi modutako bokazio. Alde batetik, bokazio aktiboa, eta zenbait kongregazio, zenbait orden hortara dedikatzen dira. Izan daiteke misioetan, izan daiteke gaixoak zainduz, izan daiteke presoak bisitatuz, izan daiteke pobreai lagunduz, izan daiteke irakaspen munduan modu askotara burutu daiteke bizitza aktiboa. Bizitza aktiboak ez du esan nahi, halako kontemplazioa edo otoitz giroa eta ez daukatenik, baino batez ere bere lana modu hortan burutzen dutela. Halako kongregazio bakoitzak edukitzen du, halako karisma berezi bat eta batez ere hortara dedikatzen da. Eta gero badago bizitza kontemplatiboa. Eta batez ere monasterioak, baditugu bai monjak eta bai monjeak. Eta dedikatzen dira batez ere kontemplaziora. Baita ere lana egiten dute, baino beste modu batekoa. Eta hain zuzen ere, pentsatu behar dugu, San Bernardo giro hortan sortua dela. Bada zegoen, garai hartan indarra handia eduki zuen, baino gainbehera zetorren ordena benediktinoa. San Benitok fundatutakoa. Europaren kreazioan eta Europaren sorreran izugarrizko eragina izan zuena. Zenbat benediktino haitu izan du ziren, lehengo klasikoen liburuak eskuz banan-bana kopiatzen, eta batez ere San Benitoren erreglaren leloa, printzipalena zen, ora et labora. Otoitz egin eta lana egin. Bi gauza horiek, otoitza eta lana, ora et labora. Eta batez ere ulertzen zen modu intelektualean lan hori. Eta lehen esan dedan bezala, izugarrizko lan intelektuala burutu izan zuten eta ikaragarrizko aportazioa gure garaiko Europarentzat. Baina ordena hori, eta batez ere bere monasteriorik egia da, San Benitok fundatu zuela Italian, Monte Cassinon, baino gero denborarekin monasteriorik ezagunena edo importanteena Frantzian dagoen Cluny izan duzan. Liondik ez dago oso urruti, inguru hortan Frantzin. Baino gainbehera zetorren. Eta giro hortan, halako krisialdian, sortu zen estizio bat bezala. Berriz ere iturrietara jo nahi izan zuena, berriz ere San Benitok erakutsitakoa modurik gordinenean edo modurik errealenean bizitzen saiatu nahi zena, eta izan duzan zisterra. Eta hasieran oso gutxi ziren, oso egoera zailean zauden, eta
pertsonaje bat sortu zen, gaur ospatzen ari geran San Bernardo. Eta bera aiatu zen konbentura gazte pilo batekin, eta danak batean sartu ziren, eta orden zisterzienseak izugarrizko indarra hartu zuen. Haiek ora et labora baita ere, otoitza eta lana baita ere hartu zituzten, baino baita ere lan eskulanak egiten zituzten, lan gogorrak ere bai burutzen zituzten, ezinbestekoak bezala, beren bokazioan, beren karisman. San Bernardok bere garaiko elizan izugarrizko itzala izan zuen, baita pentsatu dezakegu eliz maila osoan, garai zailak ziren, gurutza da alde batetik, beste garai hartako erejiak, garai hartako zailtasunak, eta San Bernardok batez ere erakutsi zuen alde batetik elizarekiko izugarrizko maitasuna, beti eliza defendatuz, eta bestetik baita ere bere bokazioari halako indarra eman ziona, eta itzala handia eduki zuen jende askorengan, eta zister orden berriari ikaragarrizko indarra eman ziona. Eskatzen diogu San Bernardori guk ere bila dezagula, berak bilatu zuen bezala, Jaungoikoaren borondatea ezagutu eta ari jarraitzea. Eta gure eskariak egingo ditugu gaurko egun honetan. Akordatuko gera gaurko egun honetan bereziki bizitza monastikoan dauden guztien alde. Jaungoikoak eman dezaiela indarra, ez da bizimodu erresa, baino baita ere ezinbestekoa dugu haien otoitza. Eska dezaiogun jaunari. Eta gure hildakoen alde, gaurko meza santuan bereziki gogoan hartuko ditugu, batetik bere 9 urrena ospatzen ari geran Juan Fermin, bestetik ere Juan Jose eta Maria Eugenia, Jose Mateo, Martin Jose eta Josefina. Jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten eska dezaiogun jaunari. Entzun eta ona bihotzez egiten dizkizugun eskaria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bedeinkatua zu jauna, zer lurren Jaungoikoa zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ogi hau, lurraren indarrak eta gizakiarenak sortu haus egingo zaigu biziaren ogi. Bedeinkatua zu jauna, zer lurren Jaungoikoa zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ardo hau, matxondoaren indarrak eta gizakiaren lanak sortua haus egingo zaigu betiko zorionaren edari. Senideok egin dezagun otoitz guztiok batean eliza osoaren oparia Jaungoikoari eskaintzerakoan. Jainko handia, batasunaren eta bakearen sakramentua eskaintzen dizugu. Bernardo abade santuaren oroipena egitean. Ura hitzez eta egitez dizdiratsu izanik, gogo handiz ahalegindu baitzen zure elizaren pakearen alde. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak Jaungoiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu Jaungoiko alguztidun beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Zure santuen fede aitormen ederraz indar berria ematen diozu beti zure elizari, eta argiro erakusten guri zure maitasuna. Zure salbamen asmoa gugan bete dadin, santuen jarraibide ederrak eragiten digu, eta haien otoitzak laguntzen. Horregatik guk ere ingeru eta santu guztiekin batean, goresten zaitugu jauna, poz betean kantari. Santu, Santu,
Santu zerabai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek zure espiritu eixuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean afal ondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak, bereziki Juan Fermin, Juan Jose eta Maria Eugenia, Jose Mateo, Martin Jose eta Josefina, eta hildako guztiak ere harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, jangoikoaren ama Maria Virginia doatsuarekin. San Jose, bere senarrarekin apostolu santu egin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore saitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak, agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Emai guzu gaur egunontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorgunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldi eman, baina atera gaitzazu. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emai guzu pakea gure egunotan, zure errukiari eskerpekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna zuk esnada apostoluei pakea uzten dizuet, mere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Eta eskurik eman gabe baino emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa. Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatuak kentzen duena zoriontsuak jaunaren maira deituak.
laztana, ni zuretzat arnazu, lagunduta gorde beti, zeruratu nazazu, lagunduta gorde beti, zeruratu nazazu. Batek ezin badu semea gaizki ikusi, nola amarik onenak ari izango nagusi. Egin dezagun otoitz. Bernardo santuaren egunean hartu dugun janariak jauna, eman dezala gugan bere fruitua. Haren ikasbideek indarturik eta haren irakaspenek eskolaturik, gizon egin zen zure hitzaren maitasunaz, liluratuak bizi gaitezen. Errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan, jauna zuekin, bedinka zaitzatela jainko guzialduna gaitak eta semeak eta espiritu santuak, zoazte jaunaren pakean. Dios, Dios.